Zeru urdinak ez du merezi ekaitzik, ez eta belaunaldi berriek bekaitzik. Augeio luzatzeak ez dakarre maitzik, guk ez dugu eskatzen gauza ulergaitzik. Bakeari aterik ez istea baizik. Lehenik besarkada bat, Jon eta Arantza, salbueu espen epairik, ez da amaitu antza. Guk denak ekarri nahi ditugu etxerantza, gaurkoa izatean dugu esperantza. Azkenengo urratsa konponbiderantza.